Kaixo, ni Unai Azkarate naiz, eta 2004-2005 ikasturtetik irakaskuntza ari naiz. Hasiera batean ikastetxe kontzertatuetan eta ikastetxe pribatuetan eta azken urteotan irakaskuntza publikoan. Jarraian, nire gora bizitza izeneko ikasturte osoko programazioaren aurkezpena eta defentsa egingo dut. Programazio hau laugarren DBH-en kokatzen da, eta laugarren DBH-eko plastika, ikusizko eta ikusentzunezko hezkuntza izeneko irakasgaian kokatzen da. Laugarren DBH-en kokatzen da. Bergararra naiz, neu, eta programazioa ere Bergarako IES Ipintza BHI institutuan kokatuko dut. Hasteko, aurkibide gisa edo, nire programazioak 12 atal dauzka, eta atalez atal, jongo naiz azaltzen. Bueno, sarrera moduan, zer da guztia, zer da programazio didaktiko bat? Programazio didaktiko bat, irakasle taldearen artean, eta kasu honetan marrazketako mintegian lankideen artean adostutako ikasturte osoko planifikazio malgu eta ireki bat da. Nun, aurkitzen ditugun, ikasturte osoko plangintza bat eta betekizun formal batzutara gerturatzen ga. 3 ebaluazioetan banatutako ikasturte batera eta marko legal eta marko pedagogiko baten barnean planifikatutako eduki transmisio bat, ikasturte osokoa. Kontutan hartu baita sarrera gisa, nire programazioak, gora bizitza izeneko programazio honek, marko legal eta marko pedagogiko bat betetzen duela. Eta marko legala, oinarrizko hezkuntza arautzen duen 226/2015 dekretua da, 2016an urtarrilean Euskal Herriko agintarien aldizkari ofizialean argitaratu zena, eta Heziberri 2020 plan pedagogikoaren markoaren barruan kokatzen dena. Orduan, arautegi hori betetzen du, oinarrizko hezkuntza dekretuaren arautegia betetzen du guztiz. Eta baita ere, 2020an hezkuntza sailak egindako oposizio deialdiaren betekizun guztiak kontutan hartzen dira. Gora bizitza izeneko programazio honetan, ikasturte osoko programazio honetan. Bueno, testu inguruakin jarraituta, Bergara Debagoienean barruan kokatutiko herri bat da, beste hainbat herrirekin batera Baiara honetan dago, Debagoienean, Antzuola, Arrasate, Oñati eta beste hainbat herri eta auzunekin batera, eta gure institutura auzune desberdinetatik ere jendea etortzen da, ez bakarrik Bergarako jendea. Bergaran historikoki metalurgia eta oihalgintza izan dira industria sektoreak, eta honek ekarri dau etorkin asko etortzea bertara lanera, eta azken urteetan batez ere etorkin kopurua handitzen dijoa, eta honek badauka dizdira bat, eta badauka reflejo bat baita gure ikaslegoangan, ze aniztasun handiko zentrua da. Zentruko hezkuntza proiektuan beti ere euskararen normalkuntzak badauka bere toki bat, agenda 21ek badauka bere toki bat, eta gaur egun irakurzaletasuna, bizikidetza, berdinen arteko ikasketak eta balorean jartzen dira. Bueno, zeintzuk dira nire programazioaren helburuak? Bueno, helburuak Heziberri 2020 eta 226/2015 hezkuntza dekretuak oso ondo zehazten ditu, eta laugarren DBH-eko plastika, ikusizko eta ikusentzunezko irakasgaiaren barruan, laugarren DBH-en kokatuta, Heziberri 2020 hainbat etapako helburu zehazten ditu. Arte, hizkuntzen, oinarrizko teknikak ezagutzea eta ondo xamar adieraztea. Gure kulturan diseinuak eta ikusentzunezko plataforma digitalek ematen duten baliabideak eta erabiltzea. Emozioak, sentipenak eta bizipenak transmititzeko artelanak sortzea. Bakarka zein tanteka artelan konplexuak eta erronka konplexuak ebastea. Gurean ohikoak ez diren beste zenbait kultura eta arte adierazpide errespetuz eta begirunez ulertzea eta ezagutzea baita. Helburu horien barruan edukiak daude, baina edukiak ez dira helburu berez. Edukiak zer ikasi
zer ikasi horri erantzuten die, baina Heziberri 2020 oso ondo zehazten dau edukiak ez dira helburu. Edukiak dira baliabideak, arazo egoerak, gero nerabe edo ikasle hauek, laugarren DBH-ko ikasle hauek, beraien testuinguru gertukoetan arazoak ebasteko baliabide izango dira edukiak. Eta edukiak multzokatu egiten ditugu. Multzokatzen dira eduki amankomunak, bai plastikan, bai matematiketan, bai euskeran edo hizkuntzetan dauden eduki amankomunak, dira lehenengo multzoa, bigarrenak arte konbentzioen inguruko teknikak eta hizkuntzak dira, hirugarrenean sormen prozesu baten faseai buruzkoak, eta laugarren multzoan arte, historia eta ondare artistikoa balioestean dituzten edukiak dira, multzokatzen dira. Beraz, 4 eduki multzo dauzkagu, eta edukiak ez dira helburuak. Heziberri 2020 banatzen ditu 5 zehar kompetentzia. Eta kompetentzia horiek nerabe guztiak eta pertsonak izabanako guztiak gure barnean dauzkagun adimen bezala ulertzen dira, bai? Hitzez eta hitzi gabe eta digitalki gaur egun komunikatzeko kompetentzia lehenengoa, bigarrena ikasten eta pentsatzen ikasteko kompetentzia, hirugarrena elkarbizitzarako kompetentzia, ekimen eta espiritu ekintzailerako kompetentzia, laugarrena eta bosgarrena norbera izaten ikasteko kompetentzia. Norbera izaten ikasteko pertsonalitatea garatzen ari dira, gure ikasleak aurrera doaz beraien bidean eta norbera izaten ikasteko kompetentzia ere garatzen dute. 6. kompetentzia bezala, 236/2015 dekretuaren 131. orrialdean oso zehatz definitzen du arterako kompetentzia, laugarren DBH-en zertan datzan. Eta arte hizkuntzen oinarrizko teknikak eta ezagutzea, emozioak, sentimentuak eta bizipenak artelan konplexuen bidez adieraztea, gurean ohikoak ez diren arte adierazpenak ezagutzea eta begirunez eta errespetuz ezagutzeko grin hori aukitzea, eta proiektu konplexuak bakarka zein taldeka ebasten jakitea dira arterako kompetentzia. Zehazten dituzten ezaugarriak eta eduki eta kompetentzia hauek kontutan harturik gora bizitzan programazioa ikasturteko plangintza honek badauka metodologia zehatz bat eta estrategia metodologiko bat. Eta hau da, ikasleetatik gertu jarrita, irakaslearen papela ikasleetatik gertu jarrita, beraiek ulertzen saiatzea eta kontutan hartzea gaur egun edukiak ez direla helburu. Helburuak arazo egoerak dira. Ikasleak eta gure ikasleak eta gure nerabeak, laugarren DBH-en 16 urtekin gertu dauzken arazo egoerak diseinatu behar ditugu. Eta hori da metodologia. Beraietatik gertu jarri, eta inglesez esaten den PBL, Problem Based Learning, beraien gertuko testuinguruan dauzkaten arazoak, ebasteko emango ditugu edukiak. Baina edukiak ez dira helburu, baizik eta arazo egoera horrek ebasteko erramintza edo baliabideak dira. Orduan, PBL metodologia hobestuko da, batzutan bakarka, beste batzutan taldeka, unitate didaktikoaren arabera eta beharren arabera. Aurrera jarraituta, estrategia metodologiko honek aukiko dago etengabeko ebaluazio bat. Eta ebaluazioa ez da izango ebaluazioen postmortem, nota bat jarri, zenbaki bat eta listo, ez. Ebaluazioak izan behar du hezitzailea. Eta hezitzailea esaten denean izan behar da baita etengabekoa. Eta horretarako gora bizitzan programazio hontan, ikasturte osoko programazio hontan, dauzkago ebaluazio irizpide batzuk bateratuta departamentuan eta irakasle taldearen artean, eta badauzkago baita ebaluazio tresna batzuk. Eta ebaluazio tresnatan dauzkago bai errubrikak, bai checkllistak eta baita ikasleen kuadernoak eta lanak zuzentzeko hainbat tresna. Garrantzitsua da hasieratik ikasleei plangintza hauek eta ebaluazio metodo hauek zeintzu dien azaltzea, eta ebaluazioak nola izan behar duen azalduta gero, Heziberri 2020 azaltzen dizkigu lorpen adierazle batzuk. Ikasleak auki behar dituzten lorpen batzuk plastikan, auki behar dituzten helburu
batzuk lortuta eta gutxieneko minimo batzuk lortuta zeintzuk izan behar diren. Eta hor azaltzen da, proposatutako erronketan erabiltzen diren teknika artistikoak egokiak izatea. Ikusizko mezuen esanahiak ezagutzea eta hauen intentzioak ulertzea. Askotan esaten dugu leer entre líneas edo esaten dugu baitza una imagen vale más que 1000 palabras eta esanahi guzti horiek deszifratzen ikastea ikasleen lorpen adierazle bat da, ze puntutaraino ematen duten hori, ez? Espazioa irudikatzeko, irudimentsioak, adibidez gaur hemen nagon ikasgela hau, bi dimentsiotara nola pasa, hortarako marrazketa teknikoa eta marrazketako hainbat teknika lantzen dira, hori ere, lorpen adierazle bat da. Eta gero, taldean jarduten bizikidetzaen arte lan konplexuak egiteko intentzioak eta abar baita lorpen adierazle gisa definitzen ditu Heziberri 2020 planak. Bueno, programazioaren aurkezpenarekin eta defentsarekin aurrera jarraituz, metodologia zehaztuta eta ebaluazioa esan da formatiboa izango dela, etengabekoa, hezitzailea izango dela, eta ze lorpen adierazle kontutan hartuko diren azalduta gero, bederatzigarren puntura heltzen gara eta 9 unitate didaktiko zerrendatzen ditut. 9 unitate didaktiko horiek formulatu dira, Heziberri 2020 markatzen digun faseen arabera. Unitate didaktiko bakoitzak dauka. Lehenengo fase bat, nun testu ingurua azaltzen zaien ikasleei, gaia azaltzen zaien, unitate didaktikoa azaltzen zaien, eta arazoak zeintzuk diren, arazo egoerak zeintzuk diren, horien testu inguruak azaltzen zaien. Lehenengo fase hortan, azalpen hori eginda, ikaslea erronka baten aurrean ikusten da. Bigarren fasean, erronka horrek ebasteko, ikaslea lanean ari den bitartean, jarduerak egiten ari den bitartean, irakasleak edukiak ematen ditu, eta nire kasuan, eduki horietan sartzen ditut aurreko urtetako adibideak, aurreko urtetako egindako lanak, eta baita artista eta sortzaile desberdinak egiten dituzten lanen adibideak ikusten dira klasean. Arte historian emandako adierazpen desberdinak, lan esanguratsuak eta abar ematen da. 3. fasean, transmisio fase badago, lanak entregatu egin behar dira, lan entrega epeak daude eta azterketak, behaketa batzuk, rubrika batzuk, aurre ezagutzak neurtu direnean hasierako fasean, zer dakigu honi buruz esan dugunean, eta orain zer gehiago zein ekarpen egin duten ikasleak ebaluatzen da, eta 3. fase hortan transmisio hori eta komunikazio hori ematen da. Eta 4. fasean beti ere ebaluazio hezitzaile eta etengabeko baten aurrean, hasierako aurre ezaupenetatik, lanaren amaiera bitartean egindako ebaluazioak eta kontutan hartzen dira, eta egiten da koebaluazio bat, edo taldekako ebaluazio bat, norberak bere buruari baita nota jarri, edo notak taldeka egindako proiektuetan, proiektu bidezko lanetan zein nota ikusten diren, ebaluazio ematen da, eta ebaluazio hezigarri bat egiten da. 9 unitate didaktikoiek 3 ebaluaketan banatuta daude, lehenengoan Lettering Art Graffiti unitatean eskuz landutako testuak eta kaligrafiak eta grafitiak eta letteringak lantzen dira, 2. unitate didaktikoan kartelgintza hitzarmen bat daukago, hitzarmen didaktiko pedagogiko bat ikastetxeko zuzendaritzarekin, kartelgintza eta egingo diren ekitaldien kartelak plastikan diseinatzeko, eta 3. komiki challenge daukagu. Komiki challengean, komiki laritzen sartuko gara, irudiak eta testuak nola uztartu ikasiko dugu, eta aurrera jota, 2. ebaluaketan, bidegorri estrem kolorea izeneko unitate didaktikoan ikastetxera bizikletaz datosten ikaslei seinalitika eta kolorearen teoria emango da. Kolorearen teoriari ez gain, koloreak barraiatzen duen informazioari buruz arituko gara. Gero, akuarela urban sketch topaketa batean sartuko gara, hurrengo unitate didaktikoan lehiaketa bat izango dugu, herriko beharte elkarteak antolatzen duen lehiaketa, hain zuzen ere, eta teknika grafikoak landuko dira, eta 2. ebaluaketa hontako 3. unitate didaktikoa, 6.
ondare bideak dauka izena, eta gure Baiarako ondare artistikoa ezagutzeko aukera ematen digun blog bat sortu beharko dute ikasleak. 3. ebaluaketan sartuta, 3 dimentsioak 2 dimentsioetan errepresentatzen ikasiko dugu, eta hortarako, hasteko, 3. ebaluaketa hasiko dugu marrazketa teknikoko unitate didaktikoarekin, nun errepresentatuko ditugu 3 dimentsioak 2 dimentsioetan, bai piezen biztak eginda, bai oinarrizko geometria irakatsita. 3. ebaluaketan aurrera jarraituta, hurrengo unitate didaktikoan logela baten barne diseinua landu beharko dugu, hor espazio bizigarria eta barne diseinua nola landu azalduko da, eta azkenengo ebaluaketako azkenengo unitate didaktikoa, 9. ikasturte osoan zehar egindako artelanekin erakusketa, benetako erakusketa, arte erakusketa bat antolatzean diseinatutako unitate didaktikoa da. Eta horiek izango dira 9 arazo egoera errealak, ikasleak ebatzi beharko dituztenak. 9 unitate didaktiko hauetan, lehen esan duten bezala, Heziberri 2020 planak azaltzen duen metodologia eta lau faseak, unitate didaktikoen lau faseak kontutan hartuta, beti inklusibitatea garatzeko esparru plana kontutan hartuta landuko dugu. Daukagun ikasleen aniztasunari erantzuna emateko. Hasieran aipatu duten bezala, dauzkagu 3 ikasle dibertsifikazio kurrikularrekoak, Bergaran aniztasun asko dago, badaukagu baita entzumen urritasuna duten 2 ikasle eta adimen handiko ikasle bat. Orduan, inklusibitatea garatzeko esparru planak dioen bezala, estrategia metodologikoak egokitu egingo ditugu ikasle bakoitzaren arreta pertsonalizatua bermatuz eta beraien hezkuntza eskubidea bermatuz. Eta hortarako inklusibitatea garatzeko esparru planak aurrekari gisa zeukan lehen aniztasuna tratatzeko estrategiak eta hortan oinarrituta. Heziberri 2020 planak eta hezkuntza sailaren ildo estrategioak errespetatuz, komentatzea baita honen aurrekari dela Jacques Delorsen Europa mailan garatutako hezkuntza izeneko altxor eskutua argitalpena, argitalpen hortan asko hitz egiten da adimen eta kompetentziei buruz, pertsonen ikasteko gaitasunei buruz, eta bar. Eta hori dara kontutan hartzen da gero, inklusibitatea garatzerako orduan. Gaur egun bizi dugun egoeran, kultura desberdinetako jendeak daukagu klase barruan, eta garrantzitsua da, desabantaia egoeran dauden ikasleak goiz detektatzea, eta horrekin plan estrategikoak garatzea, bai orientazio mintegiarekin, eta bai beraien tutoreekin. Eta bukatzen juteko, programazio honek, nire gora bizitza programazioak ere izan behar du ebaluazio bat, ez da programazioa egin eta listo. Ikasturtea aurrera doan heinean, garai desberdinetan, bai gabonetan, bai karnabaletan, bai aste santuan, begiratu egin behar da, zen puntutaraino betetzen ari garen gure programazioa. Eta ebaluatu behar dugu, ea ondo ari garen ala ez. Hortarako garrantzitsua da begirunez beti eszenatoki desberdinen azterketa egitea. Eta bizi dugun pandemia egoera honekin, eszenatoki desberdinak aztertzea, ze egoeretan gauden, nola egokitu, eta behar izan ezkero, Classroom bitartez klaseak etxetik jarraitzeko errestasunak eman, eta hori guztia ebaluatzeko, programazio honek izango du, azkenengo erramintza izango da, programazio hau, berau, ebaluatzeko, eta ikasturtean zehar, egutegiarekin batera, zein puntutaraino betetzen ari garen ebaluatzeko erramintza. Bueno, bukatzen juteko, bibliografia azkar batean, oinarrizko hezkuntza arautzen duen programazio didaktikoak prestatzeko gida kontutan hartu da, bibliografiarekin jarraituz Programación y Evaluación Curricular 2003an Universidad Complutense de Madrid argitaratutako publikazioak ere kontutan hartu dira, eta baita ere eskola inklusiboa garatzeko esparru plana, berritzeguneko formakuntzak, teknikako hainbat formakuntza saio, eta hainbat instituto desberdinetako programazioak ere begiratu dira eta kontutan hartu dira. Eskerrik asko benetan zeuen arretagatik, eskerrik asko
Txurruka Akademiako formakuntza saioei, eskerrik asko jasotako arretagatik, eta eskerrak eman ondoren, galderarik ero balego, orain da momentua, erantzuteko pres naukazu eta eskerrik asko.